Haietan arrakala beldurrak hau zabala babesa ta zaintza profesionala egia onartu ala aur baten begirada gazte baten besarkada min eta bizi min biziaren bikriskiti zu ausardia eredua bizipoza gu familia maitasuna eta bihotza etxeko txikienen irrifarra itzaltzen ez den izarra hori da gidari dugun iparra txapeldun baten indarra elkarte baten babesen tipena mediku talde honena batuta errezagoa da dena ez galdu itxaropena haur baten begirada gazte baten besarkada min eta bizi min biziaren bikriskiti